Bueno, eta kamaran bestalde, hortzen Mikel Iriarte, lanbide eskolako ba, irakaslea dugu, gaur gurekin, ordezkari bezala baita ere arituko zaigu. Egunon, Mikel? Egunon? Bueno, lanbide eskola, momentu honetan, pentsatzen du, han bertan ez zaudetela, gehien bat, etxetik ari zaretela nean, eh? Ego edo zaudete. Bai, bai, e, konfinamendu hasi e, etxean egon gara, ba, bi hilabetez, eta orai, e, bat fasea hasi den honetan, e, zerbitzu minimo batzu ja, ba, martxan daude, e, er, errendu eta administraria bera etxetik aitu delanean, eta segitzen du handi, zeren problemarik gabe egin dezakela noi, baino, atezainak eta mantenuko e, zerbitzukoak eta e, aste honetan hasi dire, pixka bat, ba, egin beharreko lanetan. Eta gu antamen, gu diot, e, zuzen aritzen tokatu zaikunoi, noi, ba, aldike agertzen gara tola, baina guk ere gehien bat etxetik. Eta irakaslea guztie, irakaslegoa, dena etxetik garira, bai. Uhum. Eta ikasleak ere bai? Eta ikasleak ere bai, bai, bai. Ikasleak ere, e, Ba, normalean klaseak e, jarraitzen dituzte genituen e, ordutegiekin, saiatzen gara e, mantentzen ordutegi horiek ez da ordutegi berbera, baino bai orduz ordu irakasleak e, konektatzen dire beraiekin eta e, saiatu gara fiske bat aliketa e, ordutegi normalizatenoa mantentzen ba, rutinak eta ez galtzeko bai. Horre agian zaitasuna hundienak praktiketan, ez, izango zen, bai alde teorikoa pentsatzen dute nahiko ongi kudeatzen ala izango dela, baina alde praktikoa izango ditu zaitasuna hundienak olako egoeretan, ez da? Bai, oide, orden, horren e, bertze familia eta ziklo izenik lamideziketan, bat zurendako aldaketa haundia ez duzu posatu. agian, zeren, e, bueno, lan eginteko zu diozun bezala e, modu desberdinak daude, eta hor arazoika handiena e, eh, ba, espezialitate industrialetan dugu. E, eh, guk bera alde batetik e, eh, administraritzako e, eh, familiakoak ditugu eta haiek ba, nola baitere zailtasunak izenik, eh, distantziak eh, jartzen dituen zailtasun horiek, baina igual urbilago zauden lan mota honetaik adibidez eh, fabrikazio mekanikakoak baino. Bai, eta orden, claro, e, aritu behar da, e, han fiziko egiteko. Bueno, saiatu gara, e, ordezkatzen lan hoiek bertze batzurekin, simulazioak egiten, badaude simuladoreak ere, e, bueno, ba, makinetan lan egiteko e, simulazioak egiten dituztenak, eta hola, bai, alden bezala, baino, errandut, dut, ba, nola baitere, mantentzen, e, saiatu gara, mantentzen lotura hoi e, ikasleak ikastetxekin eta irakaslekin, bai. E, zure ustez, honek suposatuko du e, ikastetan zerbait atzeratzea, er, er, diot e, gero jarraitzeko, edo, edo bueno, m, ala nola e, ikasten da berdin zu. Bai, bueno, e, azkenean ikusi ohartu behar gara e, trimestre bat. E, erranen dugu jokuan dagoela, bai, ez dut galduta dagola, zeren e, zenbait lan egin dire, eta bertze batzuk aurre etzirenak egiten ari gara, bai? Moldatu beharrean izan baikera, zeren badakizu, urte, urtero programazioak egiten ditugu, urtean zehar, ikasturtean zehar egin beharrekoak zehazten ditugun programazioiek, eta orden, gero, oiek ezin izan ditugu bere horretan jarraitu, irugarren evaluazioan, baina e, bertze batzuk e, berriak ere sartu ditu. Orden, galdu bai, bai, biztan da, zerbait ere galdu, eta ez bezala, gehien bat, e, e, bueno, ba, ziklo industrialetan, agian, baino hala ere, bertze aldetik, e, aukerak ere sortu dire, eta aukera bat da, ba, orai, guari garen bezala, ba, tele, modu telematikoan lan egiteko. Horretarako, erraminta batzuk ezagutu behar dire. Eta, e, haunitzetan, edo hau nitzek e, ez genituen e, modu honetan erabiltzen, bai. Eta orden hau aukera izan da baita ere e, erraminta hauek ezagutzeko eta erabiltzeko, bai. Orden, bueno, ba, galdu, galdu, e, zerbait seguro, bai, ez, baina nahi izan duenak e, aukerak ere izan ditu, ba, e, aliketa gutxien galtzeko. Eta, noski, e, distantzia honetan erabat galdu ere bada, baina bera kalana izuelako, e, gehien bat egie da, e, denek ere ez ditugule baliabide berak etxean, eta orden batzuk, baino ez dute igual behar zituzten baliabide guztiek, baino hoiek ere saiatu gara eta negurri handi batean lortu ere bai, ba, behar zutena ematen, bai. Eta mm -hmm. orden bueno, ba, nik uste ez den ere e, gauz, bueno, larri bat, bai, e, iruileko baten aldaketa izango zen, bai. Bueno, eta datorrenien ikasturteari begira, badakizu zerbait e, modu presentzialean egingo den, e, batzutan bai bestetan ez, gauza honi solasten dira, e, badakizu zerbait, aitzina de, dezakezu zerbait? Bueno, ba, aitzinatu e, prozeso edo bide egindugun bide honetan guztietan gertatu den bezala, e, ziur ziur ez dakigu deuz, bai? Zeren beti, eh, lehenik negurtu behar da, nola doaien eh, pandemio honen kontu hau, eta horren arabera hartzen diren negurriek. Baino ikusi eh, ikusitakoa eta pixke bat aurrik uspen batzuk inte, eh, maten du, ez dela, inolaz ere, eh, elduen urteko ikast, eh, ikasturtearen hasiera orai arte zabutu dugun bezalako izanen. Nola izanen den? e, ikusiko da, baino bai negurri, negurri batzuk hartu beharko direla eta hoiek baldintzatuko dutela gure egunerokoa, bai. Zertaraino baldintzatuko duten, ba, ez oraindik ere ez ez dut erraten altzeren ez dakigu, bai. Beraz, eh, irakarlen guen suposatu da aipatu duzun bezala, teknika berriak eh, erabiltzeak haunitzetan, hau da tele, telelana erran daiteke batez ere, e, eta horrek zure ustez, alde honak izango ditu, mm, baina ere txarrak ere bai, zein, zein dire batzuk eta besteak? Bueno, e, eran, e, lan postua aldatu dugu denau, bai. Gelatik eta ikastetxeko departamentuetatik eta etxeko etxera pasatu gara, bai. Orden, hori izan da aldaketa e, haundiena. Etxeetan, espazioak ere ez dire prestatuek e, lan egiteko. Beraz, egon gela, ba, familie egoteko da, logela, ba, berak dio, lo egiteko. Ber, eta orden, espazioiek egokitu beharri zen dire e, lan berriokendako. dako. aldetik, e, claro, beren, privatu, privatitasun noi e, hautsi eginda. Zeren, e, hor ikusten dire maiz, ikaslekin konektatute dagoenean irakasle bat, agian atzetik umeak saltoka edo pasatu da norbait, bueno, orden, baldintzatzen du familiaren e, bizitza era nabarmenean, bai? Zer erranik ez, familia zenbaitetan, e, zen, hainbat ume daudenean, eta ume e, seme e, ere lanean ari dire beren e, ba, eskolako lanoietan. Ordenagailuak Benendako bat daude aunitzetan ez partekatu behar. Partekatze horretan, ba agian ezin jarraitu, jarri dizuten ordutegi goi. Orden, e, arazoak izan dire aunitz, bai? Orai, eh erranduten bezala, ba esperientzia ber berri honek e, lan telematikoan e, trebatzeko balia, baliatu zaigu denoi, bai? ja lanbide batzuten batzuk aritzen dire epele lanean, baino bertze itzez, eta e, ikastetxetan oraindik ere e, modu arruntea, arrunta ez da, bai? Eta, bueno, ba, alderdi horretaik e, aukerak e, baliatzeko, e, baliatu balin baditugu, ba, ba, ongi torri bai. Ikasleak, ikasleak ere, e, kostiente gara, e, zenbait estuta larri biltzen direla, ibili direla, edo dabiltzela oraindik zeren eta errandugunaz baliabideak mugatzen ditu beren nahiak bai nahi izan egin, egin nahi duenak ere ezpadu behar dituen baliabideak momentu bakoitzan edo aunitzetan gertatu den bezala koneksio arazoak bai badu ordenagailua eta badugu koneksioa baina koneksioa kaskarra eta aunitzetan ba horrelako bideo konferentziak eta egiteko e, nahiko, nahiko indarrik edo azkartasunik ez, eta ez ara, arazoak. orden, e, zenbait, berenburu burua estutu ere egiten dute, eta gaizki pasatu ere, bai. Orden, alderdi horretaik ere lasaitasun mezu bet biali behar da, eta horretan ari gara, eta batez ere tutoren bidez, eta adinaren arabera, edo ba, mailaren arabera, baino alik eta urbilenetik e, jarra dituz. Uhum. Bueno, da, torren ikastutera begira baita ere, ja horre matrikulatziak eda eh, noiz, hasiko dire. Bueno, ja, iragarrita daude, e, eh, lanbideziketan, izanen dire eh, kainaren hogeita lauetik, e, eh, eh, barkatu, e, eh, maiatzaren hogeita bortzetik, ekainaren eh, kainaren bortzera. Bai? Mm -hmm. Orden, tarte horretan. Eta aurten badago eh, aldaketa bat nabarmena, ba, online eh, egin beharra dagoela. Bai? E, Alden egurrian online, baino oraindik e, ere e, presentzialki edo erran dezagun paperean ere egin daiteke zeren e, oraindik aunitz e, familietan ba ez dire gai izanen e, online e, betetzeko e, beren aurre matrikula. Orden, bueno, ikastetxetan ere hor gaude eta gu Elizondo ere, ba pres gaude eta larrandigu diegu, ba laguntzeko zeregin horretan. Uhum. Bueno, eta baita ere gero beste gauza bat, pentsatzen dut orain hortzen gelditu izango dela zintzilik, e, zentro berria, ireki, ireki, bueno, lan e, obrak eta hasi beharra ziren, edo proiektu bat aurrera eraman behartzen, zen, e, nola, nola da doa kontu hori? Bueno, ba, kontu hori e, erranen dugu e, aitzine doaiela, bai? Hor, e, izan zen, e, bueno, ba, gobernu aldaketarekin eta e, bat, baino, e, transmisio egine da, beharra hor dago, eta horrek e, berez aitzine segitzen du. Hor, e, lurraren jabetzarekin, eta hor, e, muairen dagoen e, lur horren jabetzarekin izan ziren gora bera batzuk, eta hori ere, E, bueno, bere momentuan e, e, konpondu zen, eta badut uste ja etxita dagola edo etx, estear, bai. Proiektu a, edo egin e, zirriborroa egina dago, eta gero, ba, proiektu hoi e, ja behin betikoa, oraindik egitekoa bada ere, hoi ere bidean, omen, bai. E, gu kontatzen genuen, hemendik eta bi kasturtetara, e, alarrantzi gutelako, egon zaitekela. Ba, hori gaur arte. Eta hemendik ba, ni pentsatu nahi dut, e, horrela jarraituko duela, baino zalantzak ere ditut, ondotik torriko zaikun e, beste krisialdi hau, a, ekonomikoa alde honetan, horrek ba, ezote duen baldintzatuko edo gutxenez atzeratuko e, epe hoiek, bai. Baina, bueno, guk orsegituko dugu, justifikatuta dago, beraiek ala ikusi dute, eta honek aitzinetekin behar du ala edola. Uhum. Beraz, eh, mai gainean gaur de xente, dauzkazue. alde batetik egokitu behar, ba, datorren ikasturtean, hola baitere, diozun bezala, eta bestaldetik, eh, bueno, aurre proiektua edo zenuten proiektu horregire, bultzada bat eh, eman behar. Bueno, eta eh, ze, ze ikasketa mota aurten, bueno, datorren urte ikasturterako, eh, pixket eh, jarriko dituzue dantzan, Bueno, ba aurrien e, eskaintzen dena da alduen urtean ere e, eskainiko dena eta antxuxen ere ditugu ba alde batetik administrazioako administratiboko familiekoak, bai, goi maila eta erdi maila, e, gero dugu e, fabrikazio mekanikakoak erdi maila, mekanizado eta gero oinarrizko eta ere bai, e, elementu metalikoen eraikuntza, soldaduraren ingurukoa, e, gero baita ere e, bueno, ez dut erran administratibon goi maila erdi mailea, eta baita ere oinarrizko lanbide eziketa e, informatikako mantenimendua edo mantenua, bai? Gero erizaintzakoa ere badugu, bai? E, ba, erizaintza laguntza bezala eta gero bertze bat berezi edena e, ba, osteleritzako eta e, arlokoa, bai? Uhum. E, dire, eskainiko direnak. Bai, gero beze, beti izan da aldarrikapen, ez da hita aldarrikapen handia edo, eh? baina bueno, aldarrikapen bat edo aipatu izan da, nekazaritzako alorrean zerbait hori, eh, ez da, ez da lortzen, ez da nola dago kontu. Bai, bueno, ikastetxe berria zaritu gara eta eraikuntzaz batez ere, baino karo, eraikuntza hoi eh, horretan eh, jarriko den eskaintza, hasieran eskualdean eh, dagoen guztia jarriko da. Honek erran nahi baitu, berako bizikloiek ere horrat joan entzirela, lekarozen zen dagoena ere ez dago baldintzarik berenetan, zeren hori bere zelizondon egon beharra zen, baina ez dagoen ez lekurik elizondon, ba, hor dago, Eta gero, eh, ikastetxe berriarekin batera, eskaintza berriak ere e, eh, aurreik ikusten dira. Halo, claro, dugun populazioa dugu eta ezin da deneta ikeduki, bai? Lanbideziketan berezitasun bat hori da. Zenbaitzuk lekuan lekuko ditugu eta bertze batzuk ba, eh, kanpoan, derrigorrezkoaren ondokoa denez, ba doiruinera edo bertzen orapaitere joan behar izatea suposatzen du. Bueno, ba, eskaintza berri horrek, e, bai aurri ikusten du, e, ba, agroekologikoaren inguruko zikloen bat, bai? Eta hori ere ja nikuste nahiko adostute dagoen, bai? eta hori da e, bertze zikloren batekin gehiago e, e, osatuko dena ikastetxe berrioi. Seguruenik ere goi mailako edo gutxienez eskakizunak alderdi horreta idoazi goi mailako zikloen bat gehiago ere beharko genuke. Zeren orain berean e, eskualdean ditugu bi goi mailako ziklo. Beraz e, eskaz izanen izan, izan zen eta orden baten bat gehiago ere bai. Baina, bueno, ba, agroekologiako arena e, ja, bilduta dago, eta dugun e, ba, proiektu zirri borro edo aurrikuspen horretan, baita ere e, aurrikusten dire horrendako baliabideak, zen horren baliabide bereziek eskatzen ditu. E, ba, negutegiak eta alorrak eta, bueno, ba, instalazio bereziak. orden ba, horiek ere aurrikusita daude. Bai, beraz, e, torkizunean, pensatu nahi dut izanen dela. Bai. Uhum. Ederki, ba, hausnarketa zerbait sortu dizu, eta hoia arlo personaleagoa da, baina tira, e, koronavirusen krisi honek? Bueno, pentsatzen dut, e, ez dakit, denoi edo geienoi bezala, hau nitz hausnarketa badaude iteko, bai. Eta gainera, hausnarketarako tarterik ez du hartze normalean gizarte... E, bueno, eredu honetan, bai? Eta orain berriz, ez dakit, olako, eh, patxada gehiagorekin etxean egon garenean eta familiarekin eta eta bar nikuste izen den aukera usnartzeko. Ba bueno, ba eh segurazki ere lehen balio ematen ezkenien hainbat eta hainbat gauzeri orai balioa ematen diegu. Eta ikusi ditugu zeine diren gure auleziak Ta ahulezi hoiei eh aurre egin beharko diegu berriz ere ondotik torriko den e, torriko denari preste goteko bai? E, eta seguro gainera, beste olakoak eta segurazki beste batzuk oraindik aurrikusten ez ditugunak ere bai. Orden bueno, ba ausnarketak fiske bat alderdi horretaik eta batez ere e, zein aula garen, bai? horrelako e, gaitz eta berez e, virus txiki batek ze nolako e, nola baldintzatu gaituen gure egunerokoa eta mundu mailean gainera. Beraz, hausnarketak badaude haunitz egiteko, eta seguraski ere ez daiku bat ere gaizki torriko, ba, takit, gizakiok denen gainetik gaudela uste dugun horretan, bagian ez gaude denen gainetik. Uh -huh. Bueno, eta konfinamentua akitu den honetan, zer izan zen, ba, Mikel Idiartek egin zuen biziko gauza? e, eh, nola, konfinamendu bai, bukatuta? Ha, konfinamendu akitu zenean, ja, kalera ateratzea izan zen horretan, orain ja, erdi konfinamentoan bai gaude, zein izan zen, zuke, kanpora atreatzean egin zinun lemisiko gauza? Bai, bueno, ba, lehenik erran behar, nahiko zorrotz, zera mandugule, hemen denek ere, e, eh, hoi, eta orduen, nik lehenengo gauza egin hartu nuen bizikleta, eta joan itzen txaru taldera, eta hor bidean e, gelditu nitzen ere hainbalekuten e, ez dakit e, inguru gira, inguruari begira eta izan zen eretako olako, bai, askatasun sensazio bat, bai, eta bakarrik, eh, ziren, bakarrik e, egon gara errandezagun lagunekin eta egon gabe, baino etxian beti egon zara, ba, familiarekin eta momentu guztiz bat, eta bertzea, eta bertzea, eta alako batean, bueno, eskapatu nitzen eta gustora pasa nuen e, goizu, gainera guraldi hona gintzuen, eta nik uste berritu nintzen, bai. Uhum. Bueno, eta naturare aldatua ikusiko zenuen, eh? konfinamentoan sartu zinen ean ostorik gabe, eta orai ostuakin. <laughs> bai, bai, jostuakin. Eta gero hor inguruan ere, gudaberri e, edenez eta belarrak eta denak azirira, ez ezpaite mantenimendurik ere gin, orduen, e, bai, bai, olako aldaketa bat ere sumatu izan dutu, bai. Ederkin, Mikel, ba, milesker gurekin egoteagatik eta pizkoa konfinamentuan inguruan, ba solasteagatik eta nola ez baita ere ba lanbide eskolak hor begibistan dituzuen erronka eta aurrera atera dituzuen kontu eta solasteagatik ere. Mil esker eta izan ongi. Eskermile zuei.